Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Helikopteroak semeen bila. Jolasean ari dira parkean gure lagunak. Jolas asko ikasi dituzte, inoiz ez dira aspertzen, eta inoiz ez dira aspertzen eurekin jolasean ari direnak. Halako batean baina, negarra aditu dute. Zuhaixka baten ostetik dator. Eta esan du Porrotxek: Txerria hiltzen ari dira parkean, ala? Astoa da, esan du Pupuk. Basurdea, Lorek. Zuhaixka ostera joan, eta han ikusi dute 34 urteko umea bakarrik, negarrez. Zer duzu, txiki? Galdetu dio Pirritxek. Zotina, Porrotxek erantzun. Agineko mina, sudur zikina, Lorek eta Pupuk. Zer duen galdetu diote behin eta berriro umeari, zergatik ari den negarrez, gurasoak non dauden. Umeak erantzun ere ezin du egin, hitz egiteko ere lanak. Dena da malkoa, dena da negarra. Halako batean esan du: Galdu egin naiz. Galdetu zure gurasoei etxerako bidea, esan dio Porrotxek. Ez da horren zaila. Baina gurasoak galdu ditut, erantzun dio mutikoak. Bakarrik dago umea, ez daki gurasoak non dauden. Berriro hasi da negarrez. Argi dago gurasoak urrun daude, pentsatu du Porrotxek. Konbentzitu egin dute umea azkenean lasaitzeko laster etorriko direla gurasoak. Bitartean, eurekin jolasteko esan diote. Laster ahaztuko dituela penak, inoiz ez direla aspertzen eurekin jolasten dutenak. Egia, berehala ahaztu ditu negarrak umeak. Inoizko ondoen pasatzen ari dela aitortu die, eta gurasoak etorri arren, eurekin geratuko dela aita eta ama ahaztuz. Zuekin geratuko naiz bizitzen, ez diot beste inori kasurik egingo. Zuek bai familia ederra. Hala ere batzuetan okerra, Porrotxek gaineratu dio. Eta alferra, Pirritxek atzetik. Soka-saltoan aritu dira batez ere. Arestian negarretan bota duena, izerditan ari da orain botatzen. Lagunak jolasean ari direla, hor agertu dira parkera suhiltzaileak lehenengo, udaltzainak gero, anbulantziak, helikoptero bat, eta guztien atzetik umearen gurasoak. Semearen bila ari ziren eta bizilagun asko elkartu zaizkie. Harrituta dago parkeko jendea hango argiak, zaratak eta oihuak ikusita, baina haurrak gurasoak ikusi dituenean, korrika joan da eurengana, soka-saltoari Porrotxi, Pirritxi eta beste guztiak atzean utziz. Hori besarkada eman diena. Ez zuen esaten ba gurekin geratuko zela, ahaztuko zituela beste guztiak, esan du Porrotxek. Orain kasurik ez guri. Jakina, esan du Marimototxek. Batzuetan ahaztu arren gurasoak beti guraso. Eta semeak beti seme, esan du Lorek helikopteroa seinalatuz.